Bueno, nik ingo dizu eta aurkezpen txiki bat 5 minutukoa, eta da gehiago girotze kontu bat, Girotze kontu bat, aipamen batzuekin, eta ni zientziatik urruti... hau piztuta dago? Bai? Bai? Zientziatik urruti xamar nao, orduan gehiago letretatik abiatuko naiz, ez? Bueno, hemen aipamen bat Ursula K. Le Guin idazlearena, ez da? Zuhaitzak edo ibaiak edo muinoak, baliabide natural gisa soilik ikusteari usteko modu bat, izaki lagun edo aide gisa sailkatzea da. Bueno, berbada puntu poli bada, ikusteko naturari nola begiratu, ez? Eta, bueno, iradokitzaia. Bigarrena, hemen daukagu, eske dauket jarrita zearekin eta junik ezat, barkatu, Ez zientzia eta ez teknologia, naiz horta, mundu hortakoa. Bueno, Zaldi eroaren komiki hau, ez da, orain dela 2 aste doatea zen. Aldaketa klimatikoari ez esaten du. Badirudi, aldaketa klimatikoa gainera datorkigu eta agian berandu da, ez da. Bueno, Sutea Pareko ibai ertzean dago, hori esaten du esaera zar japoniar batek, ez da. Eta esan dezakeguna da, Sutea Pareko ibai ertzean ez dagoela, sutea hemen dagoela. Eta agian sute txikiak edo sute handiak, baina elkarrekin lotuta daudela. Eta urruti ikusten genuen hori, edo ezagit Artikoa, goinetza joten. Bueno, Iparpoloa urtzen ari dela, edo Amazonia gertatzen ari dena, urruti bezala ikusten genuen, baina hori hemen dago, ez dago urruti, eta eragiten digu gure eguneroko bizitzan ziurrenik, ez da. Jaio Herrero, ez dago ekonomiarik, ez teknologiarik, ez politikarik, ez gizarterik, natura eta zaintza gabe. Bueno, bi kontzeptu interesgarri natura eta zaintza, ez da, lotuta daudenak. Hemen hitz mordoxka bat jarri ditut, seguraski batzuk ezagutzen ditugu aspeldatik, eta beste batzuk geure hiztegian eguneroko hizkuntzan sartzen ari zaizkigunak, ez da? Isurketak, beroketa globala, klima aldaketa, itsasmailaren igoera, klimatologia muturrekoa, uholdeak eta lehorteak, erregai fosilen ahitzea, energia eta teknologia berriztagarriak, zer dira, zenbateraino balio dute, errefuxiatu klimatikoak, mugarik gabeko ekoizpena, kontsumoa eta kapital pilaketa, energia kontsumo intensiboa, zoonosia, bioaneztasunaren galera, pandemiak, sindemiak, COVID ondorengo mundua, Euskal Herriko aztarna ekologikoa, 2,6 planeta, estraktibismoa, iparrego, hiri, landagune, harremana, globalizazioa, turismoa, garraioa, elikagintza industriala, antropozentrismoa, antropozenoa, ekozidioa, hitz batzuk berriago, beste batzuk lehenagotik ezagutzi duguna, baina dagoeneko gure hiztegian eta gure zean gero eta arruntagoak direnak. Bueno, gaur guzti hauetaz edo uste dut hitz egingo dugula. Eta beste hitz batzuk, pixka bat infrentzua beste aldean, eta da ingurumen justiziaren kontzeptua, niretzako berria, baina interesgarria segurazki hemendik aurrera erabiliko dana, elikadura buru jabetza, energia produkzio eta kontsumoa apaltzea, ingurune hurbileko eskalan planteatzea proiektuak, erreflexioatu klimatikoen estatutua, herrialde batzuetan dagoeneko onartze bidean dagoena, naturaren babesa, desprivatizazioa, komunitarismoa, eta beste hainbat sortu beharko direnak, eta dagoeneko sortuta egongo direnak, auzi honi erantzuteko. Bueno, hau, pixka del libre dijoa, Bueno, hemen albiste batzuk ekarri ditut, biodibertsitatearen eta klimaren krisi batera heltzea aldarrikatu dute, Unai Pascualek tartean, bioaneztasuna babestea ez da arazo ekologiko huts bat, baizik eta. Hemen, Kanadako orain dela 2 asteko beroaldiak, ez da, alde batetik 500 hildako, pertsonak, klaro, hori edia importanteak, baina 1.000 milioi animali hil direla pentsatzen da, ez da, nola gauden lotuta. Aztarna ekologikoa, aztarna patologikoa, baita ere, beste kontzeptu interesgarri bat. Bueno, horrela gaude ez, lehorteak eta gero eta klima muturrekoagoa, esaten da, zientzilariek zuzenduko duzue, eraginak ez dira bakarrik ekologikoak, sozialak dira, geopolitikoak dira, pertsonengan, bizitzengan, kulturengan, hizkuntzengan eragiten du. Bueno, oso ohiko egin zaizkigun
hainbat eta hainbat argazkiren aukeraketa txiki bat, Euskal Herrira etorrita ekimen partikular bat, baso biziak plataformak, eukaliptoarena, nolabait auzi guzti hori konkretatzen da horretan ere bai, eta besteak die Galiziako eukaliptoaren kontrako militanteak, eukalipto basoak deusezten, ezta? Bandana Shiba, hau ekofeminista ezaguna, indiarra, arlo askotako krisian gaude, eta hiriek herrien antza hartu behar dute esaten du. Ez dute bakarrik ur kontsumitzaile izan behar, baizik eta ura gorde. Hondakinak kudeatu eta ez kanporatu, eta elikagaiak ekoizten hasi. Bueno, nahi iradeko horra egitezat, txikira ekarrita zer planteatzen duen, ez? Eskala txikitu liteke, txikitu behar da, berak indiatik esaten du hau, errealidadea ere beste bada, baina, agian balio digu. Ekozidioa. Okerrezpanago orain astebete edo planteatu dan delitu posible bat eta proposatu da nazioarteko auzitegi penalaren estatututan sartzekoa, ezta? Alde batetik, planeta gizakiaren gandik babesteko, bai? Baina aldi berean, planeta babestea gizakia babestea ere badanez, planetaren eta humanitate osoaren kontrako delitua. Argazkietan dituzue Prestigek utzitako hondakinak kostalde osoan, ekozidioaren adibide izan litekena, edo ekozidio gisa epaitu liteken katastrofe bat, ezta. Eta Antonio Turielen pare bat aipamen, nolabait krisi energetikoaz baita ere, eta gutxi asko esaten, eztabaida guzti honek gizarte antolaketa osoa jartzen duela zalantzan. Gure egunerokoan eta gure orokorrean. Eta, desazkundearen aldeko mezu bat botatzen du, ez? Esaten du nolabait desazkundea ez badugu honean edo txarrean etorri egingo dela, bere ideia hori da, eta kontrakoa garapen komatxo arteko honi eustea erabat ideia suizida dela, ezta? Eta bukatzeko Marina Garcés filosofoaren azken ideia bat, ez? Geure zibilizazioak bere heriotza onartu du esaten du, ez? Hori baino gehiago, gure sistema kapitalistak hazkunde mugagabea posible egiteko mugari gabeko baliabideak behar ditu eta hori ez da posible. Planeta finito batean gaude, ezta? Egungo sisteman imaginatu dezakegun etorkizun bakarra gutxi batzuentzako etorkizuna da, ez da guztiontzat. Finitutasunean pentsatu beharra dugu. Hemen agertzen da mugaren kontzeptua. Muga jarri behar dugu, nola jarri behar dugu, desazkundea, zer da, nola, uste dut, urte askoan, hamarkada askoan, hazi eta mugari gabeko mundu baten, bai personala, eta bai kolektiboa, eta bai mundiala, nola baite mundu horretan, edo ideologia horretan bizi izan garela, eta agian orain tokatzen zaigu muga barneratzea, eta muga zer den, eta muga horri ze forma emango diogun ikustea. Eta hemen dituzue, gaur eta bihar parte hartuko duten, eta gure nolabait gidari, eta irakasle izango ditugunak. Eta, espero dute asko ikasiko dugula, ziur nau baietz. Eta honekin ja, a ber, Emilio da hemengo persona importantena. Beste anok sobera gaude. Ez gorde, ez itxi. Guen jarriko dugu zurea zen, da? PowerPoint bat. Nahi bedazu una pasa? Eta aurkezpenen goiz. Unai Pascual, batzuk ezagutuko duzue, ekonomilaria da formazioz, eta Euskal Herriko BC3 deituko erakundeko ikertzailea da, hau da, krisi klimatikoaren gaineko
ikerguneko kidea, eta Nazio Batuen erakundearen bioaniztasunerako eta ekosistema zerbitzuetarako plataformako kidea. Bueno, hau esango dugu hemen planteatzen dugun auzi hau bere gai propioa dula. Nik aipatu nahi dizkizuet, nik ezagutzen dizkio dela azken hilabetetako 3 ikerketa eta interesgarriak. Bat, orain hilabete batzuk kaleratu zena Euskal Herria post-COVID-19 izenekoa, eta nolabait pandemia giro honetan eta normaltasun berria deitu honetan, koordenada sozioekologiko erresiliente, hau da, nolabait osagarriak, sendagarriak esango dugu, eta berdinzaletan garatzen duen txosten bat, interesgarria, eta beste bat, oraintxe atera dana, 50 zientzilarik egindako txosten bat, eta hor ere klima aldaketari buruzko txosten interesgarri bat, IPBES eta IPCC erakunden artean egindakoa. Eta 3. bat aipatu nahi dut, ez da justu gai honekin lotzen, baina lotzen da, ze honek adar asko ditu, eta niri berezik interesatzezat, eta izan da Dylan Englishekin batera ikerlariek, bai Unaiek eta Englishek elkarrekin atera duten naturaren eta hizkuntzaren balioen arteko loturei buruzko ikerketa bat, People eta Nature aldizkarian argitaratu dana, eta labur esan da, esaten duena nolabait naturaren eta euskeraren eta euskal kulturaren arteko harremana, elkar babeslea eta elkarrekiko solidarioa edo zerbait, horrelako zerbait dela. Legia, hizkuntza eta guzti hau izango da guk izatean nahi dugun hori, ezta? Baina, ikerketa horrek ematen digu oinarri bat, badela, eta gainaz, seguraski, izateko modua dugula, eta hizkuntza txikia izanik, horri lotuta ezinbestean egin beharko dugula aurrera guk ere. Krisi sozioekologikoa, ekonomiatik harago doan, gaitz sistemikoa hitz egingo digu Unai Pascualek. Eskerrik asko, entzuten da? Bai, Lorea eskerrik asko, Kepa Gurtzane, antolatzaile guztiak, plazerra, benetan hemen zuekin egotea. Nik prestatu dut horrelako aurkezpen tipiko bat, ez? Irudiekin, mapekin, eta bar, baina, normalean horrelako gaiak jorratzen ditugunean, eta hainbat puntu jadanik maigaineratu dituzula, gogoa ematen dit, igual nire aurkezpenetik pixkat desbiatu eta beste hainbat gauzekin lotzea gaurko gaia, ez? Orduan, erdibideko gauza bat seguraski suertatuko da. Gero, Arturo, Elisak eta Anek ere, gai oso importante batzuk jorratuko dituzte, bioaniztasuna, klima, ura eta paisaia eta basoak eta, nei Loreak eskatu zidan orain dela hilabete batzuk, pixkat marko bat, eta askotan gainera eskatzen didazu horrelako marko globala, edo gero hortik, handitasun horretatik, txikitasun honetara etortzeko, ez? Txikitasuna esan nahi dut, herri txiki bat garelako, baina hemen dauzkagun borrokak, edo hemen dauzkagun arazoak, eta izango ditugunak, eta planteatzen ditugun gaiak, mundu guztian planteatzen ari dira dagoeneko. Hau da, hemen entzuten nahi nintzala imaginatzen nuen, ordutegi aldaketarekin, Filipinasen, edo Madagaskarren, edo Hego Afrikan, edo New Orleansen, horrelako hainbat eta hainbat ekimen ari dira gertatzen. Hau bezalakoxea, berdin-berdina. Krisi ekosoziala, bakoitza bere testuingurutik, eta handitasun horretara, arlo planetariora lotzeko asmoz, ez? Eta dialektika horrekin, ez? Handitasuna eta txikitasuna, eta nola lotzen garen, hori nabarmen gertatzen ari da leku guztitan. Ez gara eszepzio bat, gu ez gaude abanguardian gai honetan, baina ez gaude atzean ere ez. Gu bezala hainbat eta hainbat eta hainbat ekimen gertatzen ari dira, eta hau oso interesgarria da. Pentsa dezakegu 50 urte atzera, 70. hamarkadan, ni 70. hamarkada horretan jaioa, bi krisi ekonomiko oso potente gertatu ziren, petroleoaren krisiak, 73an eta 79an. Eta horrek markatu zuen hein handi batetan, pentsamendu ekosoziologiko bat. Garai hartako intelektual
elite intelektual batek, unibertsitatetik, eta ja lehenengo superkonputadoreak hasten zirela, hor poliki-poliki, jarri zaitezte kontestu horretan. Hemen zaudeten gehienak uste dut, 70. hamarkada zer zen gogoratzen duzu, ez? Mundu mailan ez bakarrik hemen, garai horretan, intelektualidade horretatik esaten ari izan dagoeneko, aizue, planeta hau finitoa da, hemen sortzen ari garen, Bigarren Gerra Mundial batetatik gentozen, osea, bakarrik hamarkada gutxi eta gero, ari zen munduaren andamiaje instituzional ekonomikoa garatzen, garai hortan, bai? Banku Mundiala eta bar instituzio oso indartsu batzuk bazeuden munduaren norabidea markatzen ari zirenak, bai? Eta oraindik markatzen dutenak, hein handi batetan. Eta jadanik, unibertsitatearen esparrutik eta, intelektualitate mota batetik ari zian esaten. Aizue, markatzen ari garen norabideak ez dauka zentzurik. Badaude, hazkuntzak, badauzka bere limite propioak, bai? Eta orain komentatzen ari garen gai hau, ez da berria. 50 urtez, ibili gara honekin atzera eta aurrera. Baina bitartean, bai, diskurtsoan poliki-poliki metatuz joan da, konsientzia kolektibo, mundu mailako konsientzia kolektibo bateruntzkoaz, saretzen ari gara, lehen esan bezala, horrelako ekimenak leku pilo bat eta milaka lekuetan gertatzen ari dira, eta falta zaiguna da saretze hori mamitu, eta horrekin, nola azpitik goraka presio kolektibo bat nola sortu ezakegun ere bai, ez? Bakoitza bere lekuan, baina baita ere kolektiboki. Eta hori gertatzen ari da, Greta Thunberg, nerabe bat, simbolo bat bilakatu da, baina milaka eta ehundaka milaka gazte kalera ateratzen ari den pertsona bada, simbolo bat. Simboloak oso potenteak dira. Baina bera bezala, bandana Shiba ere gaztea izango zen orain dela urte batzuk, eta berdina egingo zuen, bakoitza bere testu inguru, bai, hemen iparralde garatuan, edo hegoalde horretan, edo ego global horretan, ez? Garapen bidean, eta garapena beti kakotxin artean jarri nahi duan zerbait da, eta horretaz ere hitzein nahiko nuke pixka bat, zer da garapena, ez? Ez dut nahi oso abstraktua izan, baina halako hitzak eta beti esaten dugu, ez? Semantika ze importantea den, ez? Mundua hitzekin deskribatzen dugu, baina etorkizunare bai, ez? Ze etorkizun nahi dugu, eta horretarako margo bat egiten dugu, ez? Eta noruntz goaz, eta ze garapen eredua, edo ze askuntza, edo ze, eta kontzeptuak, edo erresilientea izan bargaren, zertaz ari gara hitz egiten benetan, ez? Eta nik uste, ideia hauek, edo semantika, edo hitz hauek, egunerokotasunan erabiltzen ari garenak, askotan desbirtuatu egiten dira. Iraunkortasuna, edo jasangarritasuna bezala. Edo nork hitzein dezake jasangarritasunaz, edo iraunkortasunaz, baina bakoitza bere interesekin eta bere balio propioekin, eta ez? Eta orduan hor ere pixkat kontu izan behar dugu. Bueno, hemen letrak pixkat aldatu dira, nik, beste sistema informatiko bat erabiltzen dolako, baina, uste irakurriko ez dutela nik. Hori, txamponaren bi alde oso nagusi hauek, ez ditut gaur jorratuko, hemen lagunak dauzkagulako oso ondo egingo dutenak, baina nahi pixkat erdiko bide hori, ez? Nola, hirugarren parte hori, ez? Eta badaukagu bioanistasunaren, hau da, eta bioanistasuna edo biodibertsitatea badago txiste bat, orain esango dizu dana, baina ez da gizartean ikutzen den kontzeptu bat. Oraindik urrun daukagu, zer da biodibertsitatea. Hori intuizio bat badaukagu, baina ez dakigu oso ondo, oso zientifikoa ematen duen hitza da. Klima aldaketa, bazen zientifikoa, eta gaur egun, denok erabiltzen dugun zerbait da, intuizioa baino askoz ere gehiago daukagu, ikutzen ari garelako, sentitzen ari garelako jadanik, batzuk behintzat. Eta niri asko gustatzen larrialdi sozioekologikoa hitz egitea. Ez badakeli larrialdi, klimaren larrialdiak, naturaren larrialdea, baizik eta hau gizartea, gai ekonomikoa da, soziala da, politikoa da, bai? Eta badago nire ustez, eta nire uste apalean, gai hauei irtenbidea aurkitzeko
diskurso oso potente bat leku askotatik datorrena dala teknologia. Eta teknologia ere, bada, teknologia guk denok hau, teknologia zinguratuta gaude. Baina kontu izan behar dugu teknologiaren limiteetaz ere bai. Eta teknologiak noraino eraman gaitzake, ze albo ondorio eukiditzazken eta orain geoingineria hitz egiten ari gara. Mundu planeta kontutan hartuz, klimari aurre egiteko irtenbide teknologiko batzuk, badaude hor zientzialaria batzuk ari dira ja hortaz pentsatzen, baina oraindik oso urruti gaude horietaz. Oso urruti eta egon daitezkenak albo ondorio izugarriak izan ditzazket ere bai. Baina, horretaz ez dut hitz egingo, baina hau da, teknologia, gizarte, politika, ekonomia, guzti hauek lotuta daude bianistasun larrialdiarekin, hau da, naturaren galera azeleratuarekin, edo biodibertsitatearen galera azeleratuarekin, eta klima aldaketa dagoen klima aldaketa azeleratu honekin. Orduan nik uste dut, badela garaia, gai hauetaz hitz egiten dugunean, puntu sozioekologiko bat edo marko sozioekologiko bat erabiltza. Hau ez da edo bianistasuna, edo klima, edo teknologia, edo politika, edo ekonomia, kajoi ezberdinak. Hau da armairu handi bat, eta armairu horretan dena modu konplexuan lotuta dago, baina benetako irtenbide bat, edo irtenbide batzuk imaginatu nahi baldin baditugu, beraien arteko loturak ulertu behar ditugu. Gai independenteak izango balira bezala jarraitzen baldin badu tratatzen, orain arte bezala, nik uste dut irtenbidea gero eta urrutia egongo dela, edo ez dugula irtenbiderik aurkituko. Galduta egongo garela. Eta pixkan dere markoa hortik dator, ez? Konexio hauek. Eta ze konexio, pentsatzen gaur zertaz hitz egin esaken, pixkati errepikakorra ez izateko, askotan alako markoetaz hitz egiteko eskatzea jatelako, bi gai, klima aldaketa eta bionistasuna edo biodibertsitatea, pixkat, hoietaz pixkatxo bat, pintzelada batzuk emango ditut, ze gero hemen lagunek, pixkat, segurazki sakonago tratatuko dituzte gai hauek. Gero, badira, bi gai nire lanean asko jorratze ditudanak, dela giza ekitatea, edo inekitatea, edo berdintasun eza, eta hor badaukagu krisi sakon bat, berdintasunaren, pentsa genezake berdintasun sozial hori ez daukagulako gurean, eta mundu mailako ikuspegi bat eukiko bagenu, berdintasun eza handitzen ari dela. Ez da bakarrik, larrialdi klimatikoa, baizik da larrialdi sozialak daudelare bai. Eta pobreziaz eta hitz egiten dugunean ere, hor badugu zer esanik, ematen du orain agendan klima goian dagoela eta pobrezia, astu zaigu, badauka lotura, baino guazen klima hitz egitea. Munduko pobreak handitzen ari dira, egon da, honetaz hitz egin dezakegu, garapen bidean dauden herrialde askotan, egon da garapen ekonomiko bat, baino modu absolutuan hartuko bagenio planetari argazki bat, pobrezia handituz doare bai, eta desberdintasunak txiroen eta baliabide gehien daukaten hoien artean ezberdintasuna handitzen doa, oraindik, handitzen doa, 70. hamarkadatik hona, eta handituz doa. Eta hor saiatuko naiz, azkeneko minutuetan, pare bat pintzela honi buruz hitz egiten. Gero balioak, giza balioak, guk nola interpretatzen, guretza zer da garrantzitsua? Zer da garrantzitsua? Moralki, etikoki, gure praktikan, eta gu guztiok, segurazki hemen gaudenak nahiko homogeneoa gara, horregatik etorri gara, jardunaldi hauetara, zerbait interes antzekoa dauzkagulako edo mundua ikusteko nahiko modu antzekoa daukagulako, baina mundua oso anitza da. Eta gure ikuspegiak eta gure balioak, eta Etiopian egon daitezkenak edo Auskal Honun, oso ezberdinak dira, oso ezberdinak. Gauza batzuetan oso antzekoak. Gauza basikoak oinarrizkoenak, energia, ura, janaria, horiek lortzeko,
guk badauzkagu gure ikuspegiak eta beharrak eta horiek balioak, gure giza balioak determinatzen dituzte hein handi batetan. Baina gero badauzkagu hainbat balio kulturatik datozenak, oso ezberdinak direnak, bai? Eta orduan aurrerapena zer den, garapena zer den, erresilientzia zer den, eta gauza guzti horiek ere arlo sozialetik ikusiko bagenitu, orduan hemen eztabaida potolo bat dago, bai? Eta ez bakarri mundu mailan, txikitasunera zoaz, zoaz edozen hiritara, herritara, eta hemen usurbilen edukiko ez esperientzia, baina municipalismotik ikusiko dituzue zenbat balio eta interes ezberdin dauden, denbora guztian, eta horiek nola lerrokatu, nola aritu, bai? Hemen, arazo sozioekologikoei aurre egiteko ere hori pixkat barneratu behar dugu ideia hori, ez? Eta gero, hor goian jarri dit urbanizazioa. Eta honetaz, pixkat, nik normalen honetaz ez eta asko hitz egiten, baina uste dut, eskapatzen ari zaigun gai bat dela, eta gai oso potoloa, mundua gero eta urbanitagoa da, eta horrek benetan badauzka oso eragin zuzen eta zeharkakoak krisi ekosozialean. Onerako eta txarrerako, bietarako, eta hori uste pixkat mahaigaineratzea importantea dela. Bueno, orain arte, eta batez ere Rioko lurraren gailurra 1982an izan zen, ez 87an, Arturo? 82, bai, ez? Kiotoko protokoloa eta sinatu zenean, eta abianistasunaren konbentzioa, munduko konbentzioa sinatu zenean, sortu zenean. Hor geneukan ideia jasangarritasuna zer den, eta 3 esparru oso nagusi markatzen zen garai horretan. Ingurumena, gizartea eta ekonomia. Eta gauza guztiak 3 kajoi horietan gordetzen genituen, denak. Eta jasangarritasuna da, 3 horien arteko oreka bat. Hori da izan da orainen arteko paradigma, bai? Gaur egun, nire ustez, hau gertatzen ari da. Ekonomiaren, munduaren metabolismoa, gure gorputza janariak eta metabolizatzea ditugun bezala, munduak, planetak, eta leku guztitan, baliabideak metabolizatzen ditu, bai? Hartze ditu, aldatzen ditu, eta botatzen ditu, edo, hor klima edo CO2 emisioak eta hainbat arazo ere horregatik dator, ez? Eta nik uste ekonomiaren esparrua handituz joan dela azkeneko 50 urte hauetan nabarmen, gizarte hor gelditu da, ekonomia, nik uste, hor filosofikoki gauza asko esan genezake, baina, gure pentsamendu balio asko oso ekonomizistak bilakatzen ari dira, bai? Hor, ekonomia gure gizartaren esparruan modu oso berezietan sartzen ari da, eta kultura hor badago, baina, nik uste gure balio asko oso ekonomizistak bilakatzen eta individualistak bilakatzen ari direla ekonomiaren eredu jakin honengatik, eta natura, gero eta, baliabide fabrika, natura da gure fabrika bat, guri baliabideak emate dizkigunak, ekonomiaren metabolismo horrekin jarraitu alizateko, eta niretzat hori da mundu mailan eta politika handitasun horretan dagoen eredu dominantea. Gero egon daitezke alternatiba pilo bat, beste 1000 modu hiru alor hauek nola elkartzen diren ulertzeko, baina nire ustez politikan eta arauetan eta legeetan dagoen sustrato handiena, hau da, ekonomiari ustea, bere metabolismoa garatu dezan, ahalik eta gehien horrek aurrerapena ematen digulako. Eta hori dela eta gauza on batzuk agertzen zaizkigu, eta gaitz asko ere bai. Eta horien artean, azkenekoa, hau, musuko aramatearena, eta hainbeste jende hiltzearena, eta gaixo egotearena mundu mailan, pandemia bat. Honetaz hitz egin genezake, baina hau sintoma bat da. Hau ez da Martetik jausitako meteorito bat. Hoi pandemia bat etorri zaigu. Ez, honek bat zeuzkan, aspalditik, burbuian hor pilpilean, zegoen baldintza batzuk sortu ditugu, halako gauza bat gertatu alizateko. Baina, hori bada gai potolo bat. Urbanizazioa, Europan gaude, ez dakit ikusten da, pixkat ikusten da. Europa, Gipuzkoa, ni Arabarra naiz, eta Araban, daukagu mendia, daukagu kriston espazio handia dauzkagu, Nafarroan bezala. Ni Gipuzkoara nator, gidatzen eta esate baino, non daude hemengo mendiak? Egongo dira, igual, herri honetatik aratago.
Aralarrera jungo banintz, edo Goierri aldean, baina dena ikusten dut oso artifizializatuta, nire begietatik, baina hau ez da Gipuzkoaren arazo bat. Hau da, Europako errealitate bat. Baina Europatik haratago, mundua ulertuko bagenu, mapa mundi bat egingo bagenu, herrialde ezberdinen, nola azaldu, bi modu daude jendea non bizi den ikusteko. Edo hirietan, edo herri handietan, 50.000 biztanle baino gehiago diren herri handi edo hirietan, edo landa inguruan, herri txikietan eta honek ematen digu portzentaian ikusiko bagenu zenbat jende bizitan hirietan, mundua horrelako izango litzateke. Osea, pixkat distortsionatuta dago mapa, baina ikusten dugu hor Europako Europa oso hiritarra dela, eta Afrika oso txikia bilakatuko litzateke hiritartasunaren ikuspuntutik. Eta hemen ikusten dugu, mundua, 50. hamarkadatik, hau da, Bigarren Gerra Mundiala bukatu berritik orain arte, eta urrengo hamarkada, datorgegun urrengo hamarkadan proiektzioa, gutxi gora, nola ze pisu daukan hiriak, edo herri handiek munduko populazioan. 2008an, 2010an gutxi gora bera, jadanik mundua pasazan pertsonen 50% ja hirietan bizitzean. Bai? Orain dela gutxi, orain dela oso hamarkada bat gutxi gora bera. Eta espero da, mendearen bukaerako proiektzioak dira munduaren 85% bat hirietan bizitzea. Hau da, kontutan hartzeko datu bat. Honek, hainbat dinamika aldatuko dituelako, aldatzen ari da eta aldatuko ditu. Soziologikoak, beharrak, naturarekiko deskonexio handiago bat, eta luze bat. Hemen ikusten du, hau bakarrik erakusteko, badira kontinente batzuk, non populazioaren hazkuntza ia leku guztitan, hazkuntza tasa jaisten doa, baina oraindik positiboa da. Eta horrek eragiten du, pandemia bezala, daukagunean tasa txiki bat, batetik gora, koatzen zea, horrek, beti, egunkaretan, nola deitzen zaio, erreprodukzio tasa edo zen da, batetik gora baldin bada nahi du, pertsona bat baino gehiago infektatzen deula. Jaiotze tasekin berdina, gero eta mundu populatuago bat daukagu, hazkuntza tasa batetik gora doanean. Eta orduan, hazkuntza tasak ia kontinente guztietan jaisten ari dira, baina oraindik batetik baino gorago dira. Hau da, munduko populazioa handitzen eta handitzen eta handitzen eta handitzen doa etengabe. 70. hamarkadan, populazioaren bombari buruz ja hasi ginen hitz egiten. Baino, eta nik uste dut, da nire iritzi pertsonala, demografiaren asunto hau, populazioaren asunto hau oso gai sensiblea da. Erreprodukzio nola esan, badira eskubide batzuk emakumeek dauzkatenak eta auki behar dituztenak, eta horietako bada erreprodukzioarena. Baina badira ere beste gai tabu batzuk ere, erlijiotik datozenak eta bar, nun ez dugu naiz erabaki edo eztabaida esparru horretan oso zaila da. Eta gure kulturan eta beste hainbat kulturetan. Hitzegin musulmanekin, hitzegin beste hainbestekin, ez? Eta hor daukagu arazo potolo bat, dela populazioarena, 70. hamarkadetik hona ere hitz egiten ari garena, hainbat erpin ikutze dituena, klima, bioaniztasuna, ondasunen banaketa, ondasuna finitoak dira, nola banatzea ditu gero eta populatuago den mundu batetan. Janaria adibidez, nola sortu janari gehiago, baina naturari kalte egin gabe. Nola, teknologikoki bakarrik, edo banaketaren bidez ere bai. Hor baude, gai oso potolo batzuk, normalen ikutzen ez ditugunak. Alergia emate digutenak, ez? Eta, guk nik ez dut hitz egingo honi buruz, baina igual eztabaidarako interesgarria izan daiteke. Hemen, mapa interesgarri bat, ikusi hor daude mundu mailan 1970 beti nator 70. hamarkadara,
puntu urdina dira milioi bat baino gehiagoko hiriak, nun zeuden kokatuta, garai hortan, orain dela 50 urte, Granatea edo Morea, ez dakit nola ikusiko ez zuen, 5 milioitik gorako hiriak eta gorriak 10 milioitik gora. Bai, hori izan, 70. hamarkadan geneukan irudia. 20 urte geroago, hasten dira, bi dinamika daude, munduaren populakuntza edo populazioa goruntztua, eta gainera hirietara jotzen dute, gehienek, edo askok, bai? 80. hamarkadan, ikusten dugu, ja nola ari diren hiri urdin askoz gehiago, eta gorri batzuk gehiago, gaur egun, horrela gaude. Eta hor jarriet pixkat gure, hainbeste hiri haundi, megalopolisa da, kau mundu bat, planeta bat, oso kriston hiri haundiekin leku guztietan. Horrek zer sortzen du metabolismo izugarri askar bat, nazioarteko merkataritza, ondasuna leku batetik bestea eramatea, eta hainbat gauzare, bai? Eta, klaro, eta behar batzuk, elektrizitatearen beharra, mugikortasun berezi baten beharra, hondakinak kudeatzeko behar berezi bat. Osea, behar bereziak sortzen ari gara urbanizazio prozesu azeleratu batzuengatik, honengatik, ez? Adibidez, Tokio Yokohama konurbanizazio bada, 36 milioi pertsona bizi dira hor, bai? Lagunak dituguan, nahi tokatu zaitan egotea, eskala izugarria da, hor egotea, Euskal Herritik txikitasunta arabatik etorri eta ara jutea da, kriston kolpea da. Eta hor badira 13.500 kilometro karratu. Hau da, Euskal Herriaren, Ipar eta Hego Euskal Herriarekin, edo Hego Euskal Herriaren 175, ez? Ipar eta Hego Euskal Herriaren 175 da hiri bat. Hiri bat, osea, konurbanizazio bat. Horietako bat, baina behiratzen badaude munduan. Bai, orduan, pixkat, gure testuingurua jakiteko mundua ez dela Gipuzkoa bezala, edo Araba bat bezala, edo Nafarroa, edo Iparralde. Mundua oso ezberdina da. Eta hori ulertzen ez dugun bitartean, munduari, planetek eskatzen dizkigun irtenbideak ere, arlo horretatik ere aztertu barko genituzke. Gure lekuan, tokian tokiko arazoei erreparatu behar diogu, baina beti kontutan hartuta ere bai, mundua badauzkala dinamika propio batzuk. Batzuk Euskal Herriaz ere hitz egiten ari dira, ez? Eta 2030erako proiektzioak hauek dira, osea, hau ematen du geldi ezina dela, ez? Nola noa denboraz? 10 minutu. 10 minutu, bale. Pintzela da batzuk, Elisak klimaldaketaz hitz egingo digu, baina, hor IPCC-ak, dela mundu mailako klima aldaketaren inguruan dagoen zientzileari panel importanteena, milaka zientzilerik aglutinatzen edo dituena, eta ezagutza zientifiko, klimaren inguruko ezagutza zientifiko guzti hori nolabait ordenatzen saiatzen dena, sintetizatzen eta gero gizarteratzen, ez? Eta gizarteratzen modu zoretan. Normalean politikariei edo agintariei eskaintzen dizkie aukerak edo hau dira datuak, orain zuek erabaki ez, baina baita ere gizartea enpoderatzeko ere oso txosten mardulak eta importanteak plazaratzen ditu, eta, Pariseko 2015ko urte horretan Parisen sinatutako edo egindako Pariseko akordio horretan, aurten jarriko dena martxan, espero dugu behintzat, ere hori eratortzen da ezagutza zientifiko guzti honengatik, ez? Hor badira langa batzuk, esaten da munduak o planeta ez litzateke berotu behar gradu terdi baino gehiago, edo 2 gradu, alezkero gradu bat eta erdi baino gehiago ez litzateke berotu behar, baino gutxienez 2 gradu baino gehiago ez da berotu behar, hori da akordio politikoa. Eta, klaro, hori zientzialariek aspalditik esan dago zerbait da, eta horre ere eztabaida asko dago zientzialien artean, askorentzako gradu terditako beroketa izugarria da jadanik, munduko leku askotarako, larrialdi izugarria sortzen duen, edo arazo izugarria sortzen duena, ez? Baina, kontrolatgarria izan daiteken zerbait da planetarioki, ez? Horrek esan nahi du, 2030erako, eta hori ez da hemendik ez hainbat urtetara, hau da,
hamarkada honetan, ja gauden hamarkada honetan, gutxi gora bera, iaia gure emisioen erdia jetxi behar degula, gutxi gora bera. Euki dezagun, 2010 eta 2020ko emisioak nahiko antzekoak dira, krisiak egon dira 2008ko krisia, orain pandemiaren krisia, baina gutxi gora bera, etxera joaten baldin bagara esatea, 2030erako gaurko emisioen erdia jetxi behar dugu. Gure bizit modua nolabait aldatu beharko dugu modu radikal batetan, ze sortze ditugun emisioen bikoitza sortzen ari gara, jadanik. Gero 2050erako, mende honen erdi kalderako, balantze bat egon dadin, eta isurtzen ditugun emisioak, lurra hartu ditzaken emisioekin parekatu alizateko, eta oreka bat lortu alizateko. Hau ez da hurrengo menderako, edo ez dakiz zenbat belaunaldietarako arazo bat, hau gure belaunaldiko arazoa da, eta gure semena. Guk sortutakoa, parte batetan, aurrekoek ere sortutakoa, baino irtenbideak hemen daude. Belaunaldi honek jarri baritu mai gainean. Eta hurrengo belaunaldiek, azeleratu beharko dituzte irtenbide horiek, orain esperimentatzeko garaia da. Esperimentatu behar dugu pilo bat. Eta zientziak emate ditu hainbat bideak nondik joan daitezken eta nondik joan behar ez diren gako batzuk, edo gako importante batzuk. Urbanizazio eta CO2 emisioak, hiriek, zenbat eta hiritarragoa gara, ordu normala da, gaur egun hirien emisio guztien, planetako emisio guztien bi herenak hirietan sortzen direla. Orduan, pentsa dezakegu, irtenbideak hirietatik etorri behar dira, lehen bizi. Hirietan daukagun bizimodua aldatu behar dugu. Irria handietan batez ere, ez? Eta badira munduan 25 hirik bakarrik, iaia dauzkagun behatz eta atzekin kontatu ditzazkegu, hirietan sortzen dien emisio guztien erdia sortzen dutena. Horrek ematen du, esatea, eskusa, perfecta, oiek, egin dezatela lana, eta guk, itxoengo du, ere ez da hori, pasako naiz pixkat azkar, gero datuak nahi nik, hau pasako dizuet, hemen oso grafika interesgarria daude, hiri bakoitzean ze emisioen jatorrian ondagoen ikusteko, hau da orain dela aste gutxi, ateratako ikerketa bat, munduko 170 hiri analizatu dituzte, aztertu dituzte, zenbat emisio sortze duten eta nondik datozen emisio horiek. Munduko 170 hiri handienak. Urbanizazioaz interesatuta baldin baduzue, izango duzue. Bioaniztasuna zer esan? Biodibertsitatea dela bizitzaren dibertsitatea, eta bizitzaren dibertsitatea ekologiatik da geneen dibertsitatetik, espezien dibertsitatera, ekosistemen dibertsitatera eta beraien funtzionaltasunaren dibertsitatea ere kontutan hartuz. Bizitzaren dibertsitatea, eta gu gara horren parte bat. Gu gara horren biodibertsitatearen parte bat. Gertatzen gure espeziea gero eta dominanteagoa da, eta beste espezie edo ekosistema batzuengan gero eta influentzia gehiago daukana, eta orduan bizitzaren dibertsitate hori murriztuz doa. Eta oso importantea da, eta metafora oso polita dana niretzat da, hau da, telar bat bezala, ez? Imaginatu telar bat, eta ariz josita, ez? Eta oso irudi polit batekin, ez? Telar hori ari da zulatu zai da, zuloak sortzen ari dira. Zulo bakoitza, ari bakoitza da espezie bat, edo espezie bat beste batekin daukan harremana, nola juten diran aritzen, ze espezie guztiak eta ekologian sistemak, eta horregatik sistemetaz hitz egiten dugu, dena elkarrekin lotuta dagoelako. Eta zientziatik esaten dugu, eta Arturok komentatuko digu, bera oso aditua delako, baina uste baino gutxiago dakigu. Gauza asko dakizkigu, baino benetan sistema horiek nola funtzionatzen duten nahiko gutxi dakigu oraindik. Orduan, oso arroganteak gara. Guk natura kudeatzeko moduan esaten dugu, hau zapuzten badugu, hemen egingo du beste zerbait konpensatzeko. Da hori dira gure sasi irtenbidea, baina benetan ez dugu oso ondo ulertzen ekosistemek nola funtzionatzen duten eta ze onura eta ze nolako
konexioa daukagun gu beraiekiko, eta nik beti esan dut, ekosistemen dibertsitatea edo naturaren dibertsitatea da gure bizitza asegurua. Denok kontratatzen ditugu aseguruak, batzutan behartuta ere bai, kotxearena, etxe bizitzarena, natura edo bianistasuna da gure bizitza planetaren, humanitatearen, eta ez ja naturarena, gurea, osea, modu egoistean pentsatuta, humanitatearen bizitza aseguru bat. Hori, ari gara modu azeleratu batetan gutxitzen eta seguru hori jaten, ez? Eta orduan, pandemiak, eta orduan, eta hainbat gauza gertatzen zaizkigu, ez? Puntu bat, pixkat, proiektatu alizateko 2050-erako bidean, ez? Zientziatik datorren ideia bat. Badira, 3 agertoki ekonomiko oso tipikoak. Bat dara oso optimista garela ekonomiarekin, globalizazio eta, horrek hazkuntza ekonomikoak jarraituko duela mundu mailan, ez? Gero badago bat dela, eta nik uste dut aruntz goazela, blokeen arteko kompetentzia, Txina, Europa, Estatu Batuak, eta nola geopolitikoki mundua beti egonda blokeetan, ez, politikoki, goratuko gara, ez? Militarki ere bai, eta bar, mundua horrela oso blokeetan egonda diseinatuta, eta nik uste aruntz goazela, berriro multilateraltasunaren ideia, denok auzolanean, herrialde guztiak auzolanean, gure planetako arazoak konpontzeko, oso prozesu zaila da, eta nire uste apalean, azkeneko hamarkada oso interesgarria izan da alde horretatik, aurrerakuntza batzuk eman dira, nire ustez, hurrengo hamarkada ez da horrela izango. Komentatu ezakegu zergatik, baina nik uste blokeen arteko konkurrentzia edo kompetentziak sortuko dituela arazo batzuk munduaren auzolan proiektu horretan. Eta gero daukagu beste agertoki positibo bat ekologiatik, dela jasangarritasun globala. Benetan etxeko lanak egite ditugu leku guztietan, modu guztietara experimentatzen dugu, baina azeleratzen ditugu gure ekintzak mundu jasangarriago batera joateko. Imaginatu, hau da, komiki bat bezala, 3 agertoki bakarrik hauek egon daitezkela. Klimaren emisioak, CO2-ren emisioak, ezberdinak lirateke 3 agertoki hauetan, zenbat eta optimismo ekonomiko gehiago da, hazkuntza jarraituko dugu, business as usual ingeles esaten den bezala, jarraituko dugu beti bezala, horrek emisio asko sortuko lituzke, Pariseko akordioa segurazki ez genuke beteko, seguro, blokeen arteko kompetentzia emango balitz oso zaila litzateke, eta hori izan nire puntua igual gero hitz egiteko, zergatik Pariseko akordioa segurazki ez den beteko, eta bakarrik Pariseko akordioa beteko da, benetan auzolanean jartzen baldin bagara, mundu guztian jasangarritasun batetarako oso fin lan egiten baldin badugu. Bionistasunen aldetik, proiekzioak dira, espezietaz bakarrik hitz egiten baldin badugu, ez ekosistemen dibertsitateaz, espezien dibertsitateaz, agertoki guztietan inertzia hain potentea da, sortu dugun inertzia, eta naturaren narriadura hain potentea da, espeziak galtzen jarraituko dugula. Gertatzen agertoki batzuetan, beste batzuetan baino gehiago. Bionistasunaren etorkizuna hurrengo hamarkadetan ez da ona. Ez da ona. Hau ez da gure etxeko termostatuari ematea bezala. Bionistasunaren edo narriadura edo gelituko dugu, dugu markatze ditugu temperaturak, ez? Orain ari da gertatzen, mundu mailako konbentzio bat dago, biodibertsitatearen konbentzioa deitzen dena, urrian elkartzeko azena, segurazki pandemiarekin 2. edo 3. aldiz atzeratuko da hurrengo urtera, eta hor sortuko dira, Pariseko akordioarekin bezala, akordio global bat, klima babesteko, bionistasuna babesteko ere bai. Baina eduki genuen horrelako akordio bat, orain dela hamarkada pare bat, eta hor jarri ziren langa guztiak, edo jarri ziren objektibo guztiak, 80% ez da bete. Eta hau gertatzen nahi zaigu denbora guztian, jartze ditugun gure erronkak, gure buruari jartzen dizkigun objektibo asko edo helmugak edo ez ditugula betetzen. Hau da, ematen dut nolabait
denbora irabaziz goazela, baino ematen du hamsterraren gurpilan gaudela. Saiatzen gauzak egiten, baino bete gabe, ez? Eta hori da pixka nire... Ni honetan ez naiz oso optimista. Elisa optimistagoa da. Ni benetan, datuak ikusita ez naiz optimista. Eta Iñaki Antigüedadek esaten du bezala da, realista aktibo bat, edo pesimista aktibo bat. Izan zaitezke pesimista eta horrela gelitu etxean, playan jolasten edo pelikulak Netflixen ikusten, edo pesimista baino aktiboa, horrelako lekuetan egoten, eztabaidatzen eta tokian tokiko gauzak egiten. Eta ja bukatzen dut, Honekin. Eta hau da, eta ingelesez badago esanai bat, esaera bat, eta ez du honekin zer ikusirik, Hemen elefantearen irudia jarri dut, baina ingelesez esaten dena, ez dakit, euskeraz edo gazteleraz dagoen esaera, the elephant in the room. Bai, dago elefante bat hemen, dala izugarria handia, baina ez dugu ikusten. Edo ez dugu ikusi nahi. Hau da, dakagu kriston arazo potoloa gure sudurraren aurrean, baina nahiago dugu ez ikusi, edo alfombraren azpian sartu elefantea. Bai? Existituko ez balitz bezala. Eta hori gertatzen zaigu hainbat arazoekin. Eta klimaldaketarekin, eta gai hauekin, denbora guztian gertatzen zaigun gauza bada. Eta elefante hori ikustarazi behar dugu, ez? Hemen jarri dut elefantearena, ere horrelako beste arazo badelako, baina kurba honek elefantearen forma daukalako. Ipurditik, sorbaldara, burua eta trompa. Honek zer esaten digu? Munduan, 1980 ona, gutxi gara bera, azkeneko hamarka dauek, hori izan da nire referentzia puntua, ekitatearen eza nola joan den aldatzen edo zein izan den bere evoluzioa. Eta behian ikusten dugu, mundu mailan jende guztia taldekatuko bagenu beraien errenta maila kontutan hartuz, daukagu pobreenak, hor eskubian, errenta guztiaren 10% jasotzen duten horiek, eta nire ezkerrean pertsona dirudunena. Munduko errenta guztiaren kontutan hartuz, hor topean daudenak, dirudunenak. Errentaren 180% jasotze dutena, edo 189, 189,... dirudunenak. Hemen ezagutuko dituzu, zuen herrian, eta nortzu izango lirateken horiek, ez? Hau mundu mailan ikusiko bagenu, eta eje vertikalean ikusten dugu nola jundan hazkuntza ekonomikoa, hau da, errentaren hazkuntza munduan, azkeneko hamarkada hauetan, hori nola banatu den. Munduko hazkuntza ekonomiko guztia nola banatu da. Nork jaso du. Hori ikusten dugu, herrialde txiroenetan bizidan jendea, normalean Afrikan eta Asia, edo Erta Amerikan eta ego globalean, batez ere, horiek, jaso dutela, beraien jaso dute pixkat, hartu dute hazkuntza mundialaren parte bat, txiki bat. Gero, maila erdiko pertsonak, Europan, Estatu Batuetan, errenta maila nahiko altua izan dezaketen herrialdeetan bizi den klase ertainak, ez du errentaren hazkuntza hori asko baliatu. Hartu du pixkatxo bat, baina kontutan hartuz besteekin, erlatiboki ez da bere hartu duen eunura ez da hainbestekoa izan. Izan du, baina ez hainbestekoa. Baina ikusten baldin badugu, nire ezkerrean dagoen jende hori, populazioaren zati txiki bat dena, oso txikia, horiek jaso dute hazkuntza ekonomikoaren parte edo tartaren zati handiena. Eta hemen da tor niretzak galdera. Gauza konplexu bat dakagunean mai gainean eta arazo bat dakagunean esan behar dugu. Eta nori datorkio ondo gertatzen ari diren gauzak, edo nork bultzatzen ditun, edo dauzkagun arauak nor finkatzen ditu zeren interesen gainean. Eta nire ustez, badago, ez nuke esango elite bat, 6 pertsona, Bill Gates eta beste 10, konfabulazio bat eukiko balute bezala, nik hori zut esango, baina bai badago, klase oso poteretsua, oso diruduna, badauzkanak interes oso jakinak munduaren garapen eredua
eta horrekin nazioarteko merkataritza eta bar, arlo batetik edo modu batetan garatu ahal izateko, edo norabidea jakin bat izan dadin. Eta nik uste hor dagoela gakoa. Osa, gakoa ez dago klase ertainean, denok birziklatu behar dugu, denok egin behar dugu, hori ere bai. Baina, eta Nazio Batuetan dagoen esaldi oso importante bat da, negoziazio guztietan, erantzukizunak, mundu mailako erantzukizunak, eta kasu honetan ingurumenaren inguruko erantzukizunak, partekatuak direla, noski, denok parte hartzen dugu mundu honetan. Denok daukagu arazoaren erantzukizun parte bat, baino ez da berdina, diferentziatua da. Eta hori da, Nazio Batuetako negoziazio guztietan, Kiototik, bioniztasunerako konbentzioetan, edozein konbentzioetan dagoen erpin fundamental bat. Eta hor dago ego globalaren eta ipar globalaren arteko talka. Erantzukizun partekatu baino diferentziatua. Eta hori da, dagoen, gai bat, ingurumen justiziarekin ere badaukana erlazio asko, zer ari gara egiten, baina nor jasatzen dituen kolpe helatzenak, nor jasoko dituen, eta bar, ez? Eta nik hemen utziko nuke, balioetaz ez dugu denborarik hitz egiteko, baina igual besteren batetan edo eztabaidan pixkat guzti honen azpialdean dagoen gauza bat dela, ez? Pertsonen balioak, ez? Zerri ematen digun garrantzia eta zerri ez, eta bar. Bueno, luzatu nahi pixkat, arkatu. Bueno, eskarrik asko, Unai. Txalo bat. Bueno, etxuen pixkat. Galdera pare bat edo egiteko tarte hartuko genuke. Norbaitek galdera edo komentarioren bat edo egin nahiko balu. Bai, erakutsi duzu 2030erako aldatu behar ditugula nabarmen gure isurketak eta bar. Hori dira 9 urte. Ze arraio egin dezakegu, besterik gabe bilerak 2 urtetik behin edo 3 urtetik behin egiten direnean eta bilera horietan hartzen diren erabakiak kasurik onenean implementatzeko hamarkadak direnean, behar direnean. Oso galdera bat, ez? Jadanik, nik uste dut, andamiaje instituzionala badaukagula. Paris, badaukagu. Osea, ja ez dugu, hor badaude oraindik detaileak, gauzak nola neurtu, eta bar, hor badira hainbat detaile importantea direna. Baina gauzari garrantzitsuena, osea, andamiaje politikoa, nahi politikoa edo babes politikori badagoela. Orain da, Europan orain izango ditu fondo funtsak, ez? Osea, plan Marshall bat, Europarako plan Marshall izugarria. Osea, hemen izango dugu industria, mugikortasuna hainbat gauza aldatzeko aukera. Diru guzti hori ondo baliatzen baldin bada. Osea, berez baliabideak badaude. Teknologia badaukagu. Politikoki diskursoa hor dago. Orduan nola arraio? Nik uste dut, honek emango luke, asko, afari pare batzutarako gutxienez, baino horrela bote prontoan botata, nik uste dut, fiskalizatu behar dugula, adibidez, orain Europan, diru hori nola erabiliko den. Nork hartuko duen diru hori eta zertarako. Eta legeak, orain Estatu Espainolan, badago klima aldaketaren legea eta bar, batzuk esan dute apalegia dela, baina, fiskalizatu behar da, eta presio sozial izugarri bat sortu behar da, araua horiek egonda eta baliabideak egonda, teknologia egonda, eta diskurso politikoa egonda, hamsterraren gurpilan jarraitu ez izateko. Hor bueltaka eta gutxi mugitzen edo hamsterraren mugikortasun azeleratu hori aldatzeko.
hori Europari dagokionez, claro. Bedira munduan beste hainbat leku, halako plan Marshallik ez daukatenak. Eta badago hor puntu bat, orain dela ja urte asko, esaten zen, ez? Herrialde txiroei, zan, 1.000 milioi, ez? Pasa bar zaiela urtero laguntzeko, klima aldaketari egokitzeko, osea, inpaktuei egokitzeko, eta bereen eredu, mugikortasun ereduak, eta industria ereduak, eta aldatzen joateko. Eta hori, iparretik hegoaldera joan behar den funtsa bada, ze herrialde txiroek ez daukate, behar duten dirua, behar dute ere beste gauza batzuntzako, hezkuntzarako, osasun sistematerako, eta bar. Eta pandemiarekin zer esanik ez? Diru hori ez dator. Osea, diru hori, dala akordio politiko bat, herrialde dirudunek ez dute mai gainean diru hori jarri oraindik. Eta hor, hamarkada bat daramagu debate horrekin, eztabaida horrekin, jarri behar da dirua, baina nor jarriko du, eta nola, arlo pribatua eta publikoan, nork nola, zeri bideratuta. Eta, adibidez, Europara begira, ari gara ikusten plan Marshall bat eukitzeko aukera hori, izugarrizko dirutza datorkigulako, ona Euskal Herria ere bai, eta ber, nola erabiltzen den, baino ere, bazakit nola raio, behartu beharko diren herrialde garatuek, herrialde azpigaratuei, berrio, garatu kakotxen artean, fluxu hori sortzeko, ez? Orduan, finantza mundua eta bankaren mundua eta hor ere aukera bat edo oztopo bat. Eta, hor nik uste fiskalitatea eta hor badaudela hainbat ekonomilaria izan da hor badaude hainbat aukera ekonomiatik, ekonomia berbideratzeko eta metabolismo hori aldatzeko, ez? Eta joera horiek aldatzeko. Nola egin badakigu, hori da esparru politikotik etorri behar den, mai gainean puñetazo hori, ez, gauzak aldatzeko. Beharko genuke, nik uste, mundu mailako Greta Thunberg politiko bat, ez? Lidergori hartuko lukeena. Nik oraindik ez dut ikusten, baina, bueno.